Hainbat ekintza antolatu dira eskualde mailan, da horietako bat hemen Ibarran. Bizikleta martxa orain atxaldeko 5:00, pixkanaka jendia orain berringuratzen jute zaigun, eta helburu batekin, azkenen pixkatek gaztek eta ikusi dezatela, kotxea erabilita ez dela joan behar alde batetik bestea derrigor, bizikleta pixkate sustatu nahi da, batetik bestea mugitzeko. Lehenengo aldia duzu, mugikortasun aste honetan parte hartzen duzuena? Ez, ja urte batzuk baditugu ja, eta leheno orain dela ja 3-4 bat urteola berriz antolatzen zen hemen bizikleta martxa, eta hemen ja pixkatu dituta daude, baina azkeneko urtetan eskualde mailakoen bakarrik parte hartu da. Bai, lan asko egin behar da, eta oraindik asko falta zaigu. Kultura aldatzea falta zaigu asko. Bizikleta damazu soinean, zertarako? Buelta txiki bat behar dute eta orduan bizikletan doaz. Bizikletaz? Bai. Zertarako ibiltzen duzu bizikleta? Buelta txiki batzuk iteko. Kaskoa ere jantzi duzu, garrantzitsua da, ez, kaskoa? Bai. Zertarako da kaskoa? Eroitzen ez hartzeko mina. Bizikletan asko ibiltzen zarete? Bai. Bueno, sin más. Eta gaur zer egin barru duzu bizikletarekin? Ibarrai buelta. Eta badakizu zertarako den, buelta hau? Ez, aztu naiz. Ez dakit. Seguruna kotxa gehiago.